Samarrak guen dela aste batzuk proposamena egin ziuan ikasleek eta proposatu ziuan energiei buruzko jardunalditan parte hartu nahi ginen. Eta eskerrak ematen dugu, ilusio handi egin zibalako ez. Gu ikasten nahi gara pixko bat jendei erakustea eta informazio ematea gutzako oso aberasgarri izan du da eta saiatu beha alik eta hobekin prestatzen lan polit bat egin nahi guzti diakusteko eta hoxe, gu azaroan 5 eta azaroan 6 izango gara hemen. Alde batetik azaroan 5 pixko ditzaldi bat emango dugu, bideo batzuk lagunduta eta azalpenak emango dugu, azken finen, iruditzen zaio jende asko gai honen ingurun informazio gutxi dula eta oso garrantzitsua dela iruditzen zaio, orduan informazio emango dugu eta bestalde asmoa dakeu bi bizikletak hartzeko eta bizikletarekin argindarra sortzeko ez. Jende asko jau esan da ezinezko iruditzen zaio, baina ikusiko dugu posible dela. Alde batetik bizikleta hori gu airea montatzen, oraindik erabat bukatzeko dakeu, baina ikusiko dugu posible dela eta nik uste oso lan polite dela. Eta gero beste alde batetik azaroan 6 izango gara hemen esan barra duket karteletiken aldaketa txiki bat egongo dela. 5:00 jartzen dugu kartelen hasiko gara eta 4:00 hasiko gara. Iruditzen zaio, igual 5:00 hasita motza xamarra izango zela eta ordu bat gehiago eman dio eta hola nik uste lasai ibiliko gara. Eta asmoa da, bi bizikleta elektriko ekarriko txeu, jendek ikusteko eta jendek probatzeko. Arsoa dendatik ekarriko txeu, bereiek utzi dizkigu eta bestaldetik kotxe elektriko orde bai ekarriko txeu. Toyota etxetik ekarriko ditu, 3 kotxe, eta esan bezala aukera izango da ikusteko eta nahi dunak probatzeko. Eta hoxe, iruditzen zaio oso jardunaldi interesgarri eta animatzen dugu nahi dugu guztik etortzea eta gure partetik alik eta hogekina erakutsi eta esplikatuko gauzek eta jendea guztua galitzen den. Izan bezala ez, azeran komentatuek paesaren batuan sartzen ditugula ekintza hauek, egia da udaletxeak eramaten ditula aurrera ekintza desberdinak,